Sorpresa txiki bat, gu gara pertsonai berriak. Ni naiz Aitziber. Ni Nerea. Ni Ander. Datorren astelenean hasiko dira grabatzen. Aitziber Errasti Zarauztarra enara izango da eta bapateko bihozkada bati esker aktore lanetan hasiko da. Ikusi nun casting bat interneten, da esan, guazen, babida, ni dantzatzea gustatzen zait. Atal berrietan Nerea Elizalde Bilbotarrak garazirena egingo du, telesaila beti jarraitu du Nereak eta orain, sinistu ere ezin du egin, bera protagonista izatea. Ja esagutzen dituen guazaren egon ziren hainbat pertsona. Da animatu nintzen, beti gustatu zaita bestea. Ander Lakalle Donostiarrak Luken pertsonaiaren paperean sartu beharko du, ibilitakoa da antzerki munduan, baina oraingoan itxura guztiz aldatu behar izan du. Tardu zaztuten por makinilla, raka. Ta hoin nola nago. Enez jeski ikusten, baina ez dakit oitu barnez pixkatu hendikan. Freskura, alaitasuna eta umorea gehituko diote dagoeneko jarraitzaile ugari dituen goazen telesailari. Nobedadeekin dator gainera edizio hau. Aplikazioekiko duten jarraitzaileek, goazenen aplikazio bat, atala ikusten duten heinean, ataletako personaia batek argazki bat ateratzen duenean eta lagunekin partekatzen duenean telesailean, ikusleek apean argazki hori jasoko dute. Azpeitian eta Donostian egingo dira grabazioak eta lehen aldiz Down sindromedun aktorea izango da antzez taldean. Dena prest beraz, goazenen atal berriei ekiteko.